Bueno, neska mutilok, Nikoletaren arrautzak ipuina entzun ondoren, orain jolastuko gara arrautzekin. Eta arrautza lapur batekin ere. Izan ere gurekin dugu Basili, ipuinan agertzen den bizilagun inbidiatxu hori. Basili, baina bueltan ekarri arrautz hori. Irakatsi behar dizuegu? Bueno, baina hartarako irabazi beharko duzu. Hemen utzi, jolas bat egingo dugu, irabaz dezazun. Erakutsiko dizuegu arrautzaren dantza izeneko jolasa. Agian ezaguna duzue, agian etxean baduzue, edo agian egin nahi duzue, fabrikatu nahi duzue. Oso erraza da. Beharko ditugu arrautzen moduko hauek, bote eman behar duten arrautzak itxoin, Basili! Beharko genituzke pilotak. Berez 10, baina askotxo bada, gutxiagorekin ere jolastu daiteke. Eta beharko genituzke ere, bi dadu. Baina bi dadu berezi, gero erakutsiko dizkizu egunak. Dadu horiek nola egin? Kartulinak baldin badituzu etxean, edo papertxuriak, honelako, baina txukun, guk oso txukun ez dugu egin. Lauki guztiek euki beharko luketen neurri bera. Baina, eta laukitxo horietan, hainbat marrazki egin beharko genituzke. Honelako bi egin beharko genituzke. Ikusten hauek egaltxoak dira, pegatzeko, gero hau egiten da moztu, eta pegatu, itxatxi. Eta orduan, ze jarriko genuke dadu hauetan. Alde batetik, egingo genuke dado txuria, gero egingo genuke dado gorria. Dado txurian ikusten da arrautza non kokatu behar dugun, adibidez. Hemen. Ikusten duzu, Basili? Kasualidades leku hori begira ez dago, baina gehitu diezaiokezu, Adibidez, hau izango zen, hau izango litzateke hemen, alde batean. Oso ondo, Basili, ea zenbat hartzeko gai den. Beste hau izango litzateke koko txapean. Oso ondo. Beste hau zailago agian, hankatartian. Ea moldatzen zaren, joan atzera denek ikusteko, nola zauden, gero horrela mugitu beharra dago, Hortan datza zailtasuna. Koko txapean jarri dugu, zein falta zaigu, besokoa. Beste hau besoan izango litzateke. Ea dena egin dezakezun, Basili. Besapean ere beste aukera bada, bai. Horran, eba zu deno jarri, besapekoa eta besokoa. Ea egin dezakezun, Basili? Ezken du diraneria. Ezintzaio ikutu ere egin. Pues hori, hauek denak, aukera hauek guztiak egingo genituzke, tak, marrazkien bidez, adirazi, eta hau tokatzen bazaigu, Ezin ez mugitu. hau tokatzen bazaigu, honek esan nahi du, arrautza edozein lekutan, kokatu dezakegula, hauetako edozein lekutan. Para-pam. Gero, dado gorria. Dado gorrian, esan bezala, beste informazio bat izango genuke. Eta izango litzateke ekintza dado bat. Adibidez, hau agertzen bada, dadua ingo genuke bota, eta lehenengo harrapatzen duena beretzat. Hau agertzen bada, hau egokitzen bazaigu, egokitzen zaigu, honekin, zuzenean, arrautza bat irabazi dugu. Honetan, irabazi nahi. Beste hau egokitzen bazaigu, hau tokatzen bazaigu, lehenengoa esaten duena kukurruku, berak eramango luke. Kukurruku. Berak eramango luke. Ze gehiago, hau egokitu ezkero, daduetako bat lehenengo harrapatzen duenak, arek eramango luke. Beste hau egokitu ezkero, mailari buelta eman, eta lehenengoa iristen dana bere lekura, horrexek eramango. Eta badago bat trampa daukana, hau izango litzateke. Ez dugu mailari buelta emango. Ez diogu mailari buelta emango, ze bestela pantailatik ateratzen gara, guk ingo dugu moldatu, guk joango gara besauki gorriraino, hori da, taka. Eta hau batera ezkero, hau da beste baten oso antzekoa, baina isilik dauen oioa denez, hemen isilik geratzen denak eskuratuko luke arrautza. Arizela izaiten ni ez. Orduan zuretzat, baina ez, kontua ez da hori, da kukurruku esaten ez duena. Bueno, kukurruku edo kokoriko, ez da? Esan duzu. Bueno, engo dugu proba txiki bat, ea zen moduz ateratzen den.
Bai, jola zero hau. nire Seguro. Bai ez denak zuk irabazi. Bueno, az gaitezen. Orduan, lehen da bizi, botako genuke, arrautza kokatzeko, non kokatu esaten duen dadua, ez da? Ea ba, bota, Basili. Ea zin egokitu zaizun. Egokitu zaio, besapea. Baina oraindik ez. Zeren jakin behar dugu nork eskuratuko luken. Bai. Eta eskuratuko luke ekintza probau ondo betetzen duenak. Bota ezazu, jakiteko zein den, egin beharreko. Hau zen isiltzearena, orduan biok irabazi dugu, biok egin dugu ondo, ez? Biok egin dugu ondo. Arrautza bana irabazi. Eta non kokatuko genuke? Non atera da jartzekoa? Besapean. Eta nik biak besapean ze... Bi ez, bat. Basili, bat bakarrik. Guain nola gaude. Venga, berriz botako genuke, jakiteko hurrengoan non kokatu. Venga, nik botako dut. Nahi dugun lekuan. Eskuratzen duenak nahi duen lekuan. Komodina. Eta orain, zein da ekintza egin behar duguna. Ui! Hau da, goxoena aldegia tokatzen zaio botatzen duenari. Eta niri tokatu, nik bota, beraz, nik hartuko dut zuzenean. Oi, naduan lekuan, nahi nuke, hemen. Ui, zezaia, ja, gauza komplikatzen ari dira. Bueno, bota, ber. Lehenengo hau. Bai, lehenengoan un kokatu, bai. Nahi duzun lekuan berriz? Bueno, bota berriz, bestela ez dauka graziarik. Nahi dudan lekuan. Vale, nahi duzun lekuan. Eta zein da ekintza? Ui! Bai, venga, hori, bera, asko ze divertigarriagoa da. Hau tokatu data. Beraz, junbarko genuke sofa gorrira. Bat, 2 eta 3, lehenengoa, Juan eta etortzen denak. Bueno, Basili. Es que, claro, ni, hainbeste trastekin, hainbeste arrautzakin, komplikatu xamar. Vale, venga. Azken botaldia, vale? Txer. Jarri behar dut horrenik. Non jarriko duzu. Inkomodoa da, Azkaz, bestela. Por cierto, gelditzen da partida, lehenengoa baten batek galtzen dunean, bere arrautza. Edo zen, erortzen denean, orduan txe galditu. Bueno, non kokatuko genuke? Urrengo, erki gaude. Urrengo hemen, besapean. Eta ia, ia nortzet, kukuruku, kakaxarra, bera zuretzat. Eta non kokatuko duzu, atera den lekuan. Non atera da, honik trampa ingo du bitartean. Hori da. Erori zai bat. Eta baten erortzen ba, jazta, orduan partida bukatu da. Jolas oso divertigarria da. Gu lehenengo aldiz jolastu gara gaurkoan. Eta ikusi duzue, ala moduzko atea zaigu partida. Baina, bueno, horrela ezautu duzue, arrautza lapurra. Eta esan dakua, etxean fabrikatu nahi baduzue, oso erresa duzue fabrikatzekoa, egitekoa. Gero arte, Basili lapurra! Horekin dugu, arrautza xomorroa. Eta berak lagunduko digu, egia ala gezurra galderak betetzen ulermena, pixka bat neurtzeko ikusteko, ulertu dugun, ipuinean ikusi duguna, entzun duguna, ala beste zerbait harrapatu dugun. Eta honek lagunduko digu, beraz, arrautza xomorro honek laguntzeko prest? Ui, ze alproja den! Bueno, hau lehenengoa. Ea, xomorrotxo, ea laguntzen diguzun. Zai zara. Flexioak egiten. Hau lehenengoa, xomorro. Nikoletak oio bat zuen, egunero arrautza bat erruten zuena. Egia ala gezurra. Asanda, txikito. Beste galderatxo bat. Nikoletak bazuen bizilagun bat dena kopiatzen ziona. Egia ala gezurra.
bai, asmatu duzu. Arrautzak desagertzen hasi zirenean, Nikoletak ikerlari bati deitu zion, detektibe bati, egia ala gezurra. Urduri jartzen da gezurrekin, ez dugu esan. Ketxurra. Bueno, asmatu du, edo zen modutan. Horrengoa, Nikoleta, Helios mendira igo zen, olioa han zegoelakoan. Egia ala gezurra. Gezurra. Beldurra ematen du. Asmatu zu txikito bai. Eta bidean ez zuen ezer aurkitu. Egia ala gezurra. Gezurra. Bai. Aurkitu zuen baten bat. Lasaitzen den urrengoarekin. Helios mendian, Nikoleta joan zen mendian, eguzkia bizi zen. Egia ala gezurra. Bai, egia. Anda. Nikoletaren bizilaguna eguzkiarekin hitz egitera igo zen Helios mendira. Basili, lehen arrautzak lapurtzen ibili zaiguna. Egia ala gezurra. Hitz egitera joan zen. Gezur zikina. Eta azkena, Nikoletaren bizilaguna ibaian ito zen. Ez dakizu? Ez que lehen ikusi dugu hemen, orduan ez dakiz seguto. Arrazoi, gurekin jolasten ibili da Basili, orduan ez dakigu egia ala gezurra. Baina bai, ariketa laburra, bukatu dugu xomorro. Ze pozik. Eta orain gurekin dugu Sofia Olioa. Badakizu, Nikoletaren Olioa, hainbeste maite zuena. Berak lagunduko digu hizkuntza lantzen, euskera pixka bat lantzen. Ia ba, zuk euskaraz oso ondo egiten duzu, naiz eta Greziatik etorri. Bai. Ikusiko dugu. Konturatu zaretenez, ipuinean, behin eta berriro agertzen da, jakin nahi nuke, nor lapurtzen dizkidan arrautzak. Jakin nahi nuke, zergatik dudan hotza. Olako, dene jakin nahi dituzte gauzak, ezta? Eta euskeraz egiten dugu aldaketa txiki bat hori egiten dugunean, ezta? Egitura hori erabiltzen dugunean. Aditzari egiten diogu aldaketa txiki bat. Oaintxe konturatuko garenez. Bai, zu ere bai, Sofia. Ea, adibidez. Oaintxe esan dugun adibide, bera. Nikoletak bere buruari galdetzen zion, edo galdetu dio, nahi bauzu erresago. Arrautzak nor lapurtzen dizkit? Pues hori. Esango bagenu, Nikoletak jakin nahi zuen, edo jakin nahi du, hobeto, arrautzak nor lapurtzen dizkion! Oso ondo, Sofia, harrapatu zu. Eta 3 alaba zituen ama horrek, bai? Agertu dara ipuinean. Adibidez, berak bere buruari galdetzen dio, zergatik ez dira eskondu nire alabak, bai? Ba, esango luke, jakin nahi nuke, nire 3 alabak, zergatik ez, dira, eskondu. Ez da beharrezkoa oioarena egitea, hori erabiltzen dugunean. Baina horrela, nabarmenago geratzen da. Eta adibidez, ibaiak bere buruari esaten zion, ze galdetzen zion, zergatik ezin naiz lasai egon. Ezta? Jakin nahi nuke, zergatik ezin naizen lasai egon. Oso ondo, bai. Eta adibidez, bizilagunak Basilik bere buruari esaten dio, zergatik dago Nikoleta horren pixkor, horren sasoiko, ez? Eta esango genuke orduan, bere buruari galdetzen diola,
jakin nahi nuke, edo esaten diola, jakin nahi nuke, Nikoleta zergatik dagoen horren pizkor. Pop, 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 pop. Oso ondo, Sofia, denak oso ondo egin dituzu. Ba. Pili bom, bolom, bom, bom, pili, bom. Bom, pili, bom. I want to break free. Azkenean, izan ere ez dakit ezagutu nauzuen, baina ni naiz eguzkia. Entzun zenuten nire istorioa, ilargi eta eguzkia ipuinean, eta lur planetarena, ezta? Eta entzun zenuten bertan ere bazela planeta txiki bat, oso txikia, oso astuna. Merkurio izenekoa, hau da Merkurio. Bai, baina guk deitzen diogu Freddie Mercury. Harrapatzen txistea, Merkurio. Tamen dugu gurekin Freddie Mercury. Eta dakizuen bezala aurreko bideoa ikusi zenutelako beste ipuina, alegia, planeten ipuina. Badakizuen ni naizela urrengoa erronka zikin hau egin behar duena. Baina ni izarra naiz, ni super berezia naiz. Super desberdina. Horretikan modu desberdin batean egingo dut. Freddy, xomorra txiki honen laguntzarekin. Galdera batzuk egingo dizkiot. Txikia denez, ez ditu ondo erantzungo. Eta orduan, ez baditu berak ondo erantzuten, berak zikindu beharko du aurpegia. Baina, kale egingo duenez, bat bera ere ez duenez asmatuko, ni lasain nago, hori bai, asmatzen baditu, aldiro nik zikindu beharko dut aurpegia. Bueno, hasiko gara Freddy, zer iruditzen? Prest zaude? Irin festa honetarako? Bai, ala ez. Itz egin txikito! Ematen du baietz. Bai. Bueno, nik erabiliko dudan gaia izango da grekera, Greziako hizkuntza, nola gelditu den hizkuntza askotan, baita gurean ere, bai, pentsa ze garrantzitsua den grekera. Grekera zergatik, bai, ipuina Greziakoa zalako, azkena kontatu duguna, bai, arrautzen ipui hori. Eta, honako hau lehenengo galdera, Freddy, adi, Dakizunez, Freddy, hitz asko grekeratik hartu genituen, adibidez, musika hitza, adibidez, asma, adibidez, zen gehiago, terapia hitza ere, matematika ere grekeratik dator. Baina beste batzuk hain ezagunak ez direnak, ea honek asmatzen duen grekeratik oteatu zen, ala ez. Hau duzu lehenengoa, Freddy. Kaligrafia hitza, badakizua idazkera txukuna egitearena. Hori zer, grekeratik dator, bai, ala ez. Ez du jakingo, eta berak zikinduko du aurpegia. Grekeratik dator, bai, ala ez. Nik uste baiet. Asmatu du! Zikindu beharko du lehenengo aldiz aurpegia. Bita! Pikarren kaldera. Oain ematen dut ilargia. Beste hitz bat. Pate hitza. Grekeratik dator, ala ez. Zuk esan. Baina ez asmatu, horrela zuk zikinduko duzu. Bai, ala ez. Ez frantsesetik dator, me katxe la pitxuerra, oainik. Berriro. Pozik egongo zara. Bueno, pasintza izan dena zikinduko da. Edo ez, agian urrengoa, ez du asmatuko. Ea ba, elurrari du, ikusten. Urrengo galdera. Filosofia hitza, grekeratik dator, bai, ala ez. Ez asmatu mesedez. Filosofia, bai, grekeratik. Bai, hori ere, grekeratik dator kakaxarra.
Hurrengo hitza. Pizza ez, hitza. A ver. Stop, hitza. Stop. Grekerati dator o ez dator? Hau ez dator. Ai, ingeleseti dator, asmatu du berriro. Somorro txiki honek, katxirra pitxuerra. Hurrengo hitza. Pediatra, grekerati dator edo ez dator? Bai. Hipopotamoa, bai ala ez? Ezin du gehiago, espageti! Bai ala ez? Grekeratik dator? Ez dezala asmatu, mesedez. Ez dator. Ez dator, noski! Italieratik dator! Dena dakizu somorro txiki horrek, ni txikia zelakoan. Jakingo atzuelakoan. Bueno, beste pare bat, eta listo. Dinosauroa, grekerati dator, bai ala ez? Ez asmatu, kontxole. Bai. Bai, asmatu du! Eta mermelada hitza, badatora ez dator. Bai. Bai, asmatu du ere, bai! Eta planeta hitza, grekerati dator edo ez dator. Ere. Bai! Bai, kaikuani. Asmatu katzuelakoan. Eta kaiku hitza, grekerati dator. Ez. Euskera hutsa da, agian. Turten da latina. Latinetik! Hori ere badaki! Somorro txiki honek dena daki! Agur!